Zerbitzua emango dion, egoitza inauguratu nahi dugu, 11 bateko kideo. Horretarako, dira hemen, Gipuzkoako presidentea, Martin Beramendi eta 11 bat alderdiko presidente, Iñaki Ardoz. Gutxi gora bera, duela urte bete, urrats importante bat eman genuen, hemen bildu garen asko. Izan ziren, hori ulertu ez zutenak. Denborak erakutsi digu urrats hori ezinbestekoa zela. Premiazko eta beharrezko pausoa eman genuen, orduen eta orain, 11 bat egunero sendotuz ari den proiektu da. Eskerrik asko Urretxuri, Legazpiri, Ezkiori eta Zumarragari. Ze gaurko eguna oso oso importantea da, guretzako, 11 batentzako. Gaurko eguna oso berezia, horrelako egoitza ireki izana, asko erakusten duelako. Guretzako oso importantea da tokiko politika, herrietako politika, zeren horrek erakusten du 11 batek ere nola ikusten duen etorkizuna, nola ikusten duen herria eraikitzeko modua, eta erakusten du ere herritarekiko dugun konpromisoa. Eguardion, labur izango naiz, gripe handi xamarra daukadalako, eta gaur entre txisturaria behandu etorri izana, nire gripea eta ez dakit egungo baden hauek kotxeari izorratu egin diate, ba, ez dakit egunerik onena den, egunerik onena nik hemen hitzaldi bat egiteko, baina nik ere ez baino lehen eskerrik asko eta zorionak hau posible egin duzuen guztioi, bat baita ere egunon eta ongi etorri berezia ba, gure alderdik ideak itzareten hori, beste alderditako jendeari eskerrik asko den egoteratik. Eta nik bi edo hiru gogoeta soil-soilik egingo dituzkenak, ez? Alde batetik, bai Jonek eta bai Martinek azpimarratu dute, guk duela urte bete inguru ba, erabaki bat hartu genuela, erabaki garrantzitsu bat hartu genuela. Ez zela erraxia izan, baina nik uste dut denborak erakutsi dugu eta Jonek ondo azpimarratu du, ba, hartutako erabaki hartu beharreko erabakia zela, ez. Baina nik uste dut euskal politikagintzan gertatzen ari zena ikusita bezinbesteko urratsa eman genuela gu guk duela urte bete, eta are garrantzitsuagoa dena, eta Ionek ere esan du, denborak demostratu dugu, bigu, erakutsi dugu, guk orduan iragarri genituen guztiak, guztiak gertatzen ari direla euskal politikagintzan eta gertatzen ari direla azken hilabeteetan. Beraz, guk esaten genuen euskal politikagintzan azken urteetan, azken hilabeteetan, ba, bi muturrak indartzen ibiliko zirela, eta lortu dute eta lortzen ari dira mutu proiektu indartzea, eta horren aurrean guk esaten genuen ba, guk geure kultura politikoa, geure ideologia, abertzaletasun historiko eta erakunde zalearen baitan kokatzen genuela, eta ezinbestekoa zela abertzaletasun historiko eta erakunde zalea indartzea. Ikusi dugu nola euskal politika gintzaren beste muturrean Espainiar nazionalismoak, alderdi popularrek eta alderdi sozialistak osatzen duten ba beste frente horrek, beste polo horrek, baita ere bereak eta bi egin ditu azken urte honetan, eta nik uste dut garbi dagoela hurrengo hilabetetan ere bai, hurrengo urtean alba dute behintzat ba, jaurlaritzakin egin dutena, ez zuzen, jaurlaritzan
sartzea, alba dute behintzat gainerako erakundetan ere egingo dute, bai alderdi sozialistak eta bai alderdi popularrak, horrek Euskal Herriaren gerorako daukan garrantziarekin, eta ez da gainera garrantzi txikia hori daukan. Lanean diar dugu azken urte honetan, politikoki urratsak ematen, gure saiak inauguratzen, gure kandidaturak aurkezten, gure jende berriak hartzen, gure urratsak ematen, eta poliki-poliki nik uste dut, hamaika bat erakusten ari dela, ba, alderdia beharrezkoa zela, eta orduan eman genuen urratsa, nekeza, zaila izanik, ba, beharrezkoa zela. Eskerrik asko eta hain dut,